favorez, hau apuntatu. Goizen, hemen sartu orduko esan dizigorrek, 1000 baino lehen hau ikasi. Oinordetzan utzi dit ezagutza bat, zueke ikasi favorez. Eta hau da, Osagai berri bat erabili behar dutxo horien, ez duela erabili glukosa nola maniatu, manipulatu edo erabili. Orduan, zigor, badenakin partekatu, ez? Glukosa egia esan, oso gozogileak eta gozogintza egitea gustatzen mazaizu merezi erostea, bestela ez. Edo izaten baduzue izoskiak egiteko olako tramankulo bat. Zegile bat erabiltzen da, eta guk, nik, ez da, azkenengo erabiliko nuen, 89an, ero 2000an, etxe barri jatetzean lan iten nuenean, da han izoskiak egiteko ibiltzen zen. Eta behar dana da, eskua, guk olako ontzia handi bat, inbarda bustin behar da eskuak. Erabiltzen duen koiara hori manipulatzeko eskuak ondo bustita. Ez dela, itxatzi egiten da dana, eta horrekin, nik horatzen eskua bustitzen genitun, eta hartzen gendun olako bola, blup, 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 eta neurrian, eta ez da itxasten, ez? Ez da itxasten, eta... Eta nik ez daukat bustita, nik ez daukat, eta hemen geratu zaidena. Eta niri ez. Hemen daukat glukosa. Oso goxua daula. Listo, esan dako, ure hotza euki eskura, goiaratxoa edo busti, eta hau jarriko du berotzen, urtzen, arintzen,